Egunon denoi eta ongi etorri euskara eta 2030 agendari buruzko hitzaldi honetara. Hitzaldiarekin hasi baino lehen gure proiektua elkargoak euskaraz labur azalduko dizuet eta gaurko hitzaldiaren gaia apur bat kokatuko dut. Bilbao Metropoli 30 elkargoak euskaraz ekimena 2002 urtean jarri zuen abian. Pandemiaren urte bitxi hartan. Elkargoak euskarazen helburua, elkargo profesionaletan euskararen erabilera normalizatzea da, elkarlanean. Une honetan, Euskadiko 10 elkargo ari dira parte hartzen, BM 30ekin batera. Beraz, proiektuaren helburu nagusiak bi dira. Batetik, elkargoetako euskararen erabilera handitzen laguntza teknikoa eskainiz elkargoei, ebaluazioa, balantzea, aholkuak. Bestetik, elkargokideen erabilera handitzea. Elkargo horietan dauden euskaldunek euskara lan egitean enpresa, negozio, bulego, elkarte eta abarretan. Helburu horiek buruan, pentsatu genuen, beharrezkoa zela espazio bat eskaintzea bai elkargoetako pertsonek, bai elkargokideek euskaraz lasai aditzeko eta euskararikoko kontzientzia pizteko. Gaurkoa espazio horietako bat da eta elkargoekin izena eman genien. Elkargoekinen 7. edizio honetarako aukeratu dugu gaia euskara eta 2030 agenda. Ekimen orokorrago baten barruan ulertu behar du. Izan ere, Bazkerpo elkargoak sarearen bitartez iaztik lantzen ari garen gaia da. Iaz sarea osatzen duten hainbat elkargok manifestu bat sinatu zuten eta helburuak aurrera eramateko Jaurlaritzak argitaratu zuen gida praktikoa sortzen lagundu genuen. Dokumentu horrek 2030 agenda nola ezarri eta garapen jasangarriko helburuak nola lortzen hasi algaren azaltzen du. Helburu horiek ez dira soilik erakundeek aplikatzeko. Posible da maila ezberdinetan eta esparru ezberdinetatik lantzea. Eta hor sartzen dira eta guztietako erakundeak. Elkarteak, erakunde publikoak, enpresa pribatuak, hirugarren sektoreko erakundeak, elkargo profesionalak eta bar. Baina helburu horietan euskarak zer leku du? Galdera hori erantzuten saiatu nahi dugu eta hitzaldi honen bitartez hastea pentsatu dugu. Orain Lamiari emango diot hitza eta berak aurkeztuko dugu gure gaurko hizlaria. Eskerrik asko, Carlos. Gaurko gonbidatua Ines Garzia Azkoaga dugu, eta lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiogu gure gonbita onartzeagatik. Ines Garzia Azkoaga Euskal Filologian doktorea da eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle titularra. Euskal Hizkuntza eta Komunikazio sailean egiten du lan eta hizkuntzaren eta literaturaren didaktika sailean ere aritu izan da. Ikertzailea ere bada eta hizkuntza gutxitua aintzat hartzen duen hezkuntza eleaniztuna du ikusmiran. Eusko Ikaskuntzako hezkuntza saileko lehendakaria izan da eta egun Euskal Herriko Unibertsitateko munduko hizkuntzen ondarearen UNESCO katedran dabil. Hain zuzen ere, Inesek unibertsitatetik eta UNESCO katedratik egiten duten proposamena azalduko digu. Zehazki 2030 agendan eta garapen jasangarrirako mundu mailako helburu horietan euskarak zer leku izan dezakeen proposatu dute. Gaurkoa beraz, gogoeta egiteko eta ideiak elkarbanatzeko saioa izango da, Inesek azaltzen dizkigun ereduak oinarri hartuta, eta ikusteko apurtxo bat elkargoetatik zer egin dezakegun. Iaz manifestua sinatu zenuten elkargoei bereziki interesgarriak suertatuko zaizuela uste dugu, baina ez soilik sinatzaileentzat, guztiontzat baizik. Izan ere, hizkuntzaren gaia, askotan esaten dugun bezala, zehar lerrokoa da, transversala da. Eta Carlosek aipatu den bezala, nazioarteko helburu horiei esparru ezberdinetatik heldu ahal zaie.
Eta gainera testu ingurua ez da soilik nazioarteko helburu hoiena, baizik eta euskararen arloan aurten hitzez ekiteko urtea izango da, korrikako antolatzaileek proposatu duten bezala, eta urte amaieran ere euskaraldia izango dugu, orduan, esan dezakegu 2022 izan daitekela hiztun aktibo bilakatzeko, edo aktiboagoa bilakatzeko urtea. Eta, hitzaldia eta gero galderetarako tartea egongo da, beraz animatu eta buruan duzuen edozein zalantza edo ekarpen partekatu, animatu ideiak botatzera, eta aprobetxatu daukagun luzuzko gonbidatu hau. Eta, saioa grabatzen ari gara, orduan, eta argazki pare bat ere atera nahiko genuke, orduan, norbaitek arazorik balu edo, mesedez jakinarazi, eta, hortaz zinez zurea daitza. Egunon, denoi. Eskerrik asko, Carlos, eskerrik asko Lamia, egindako aurkezpenagatik eta, eskerrik asko elkargoa euskarazli gonbidapenagatik. Eta, pozik, zerbait ekarpenen bat egin ahal badut, zuentzat interesgarria dena euskarari begira eta, gure aldetik, posgarri izango da, eta... Hau da, zuri ez da? Hori itxi, bale. Espera, Hau da, ez da? Hemen da. Espera, Tantas cosas abiertas que no veo. Sharon, vale. Ahora. Betiko gauza teknikoak, ez da? Batzuetan gauzak erraztu egiten dira, teknikaren bidez, baina beste batzuetan bere lana ematen ditu. Esan bezala, egun on denoi eta eskerrik asko gonbiteagaitik. Euskara eta 2030 agenda, eta horren barruan beste azpititulu bat Lamiak bidali zuena, eta ekologikoa ote da euskara erabiltzea. Orduan, agendari buruz, Carlosek esan duen bezala, zuek dagoeneko egin duzue lanketa bat, eta sartuta zaudete pixka bat dinamika horretan, nik batez ere hizkuntzen alderditik eta euskararen alderditik hitz egingo dut. Hauxe da, markatu, daukat, ahotsarekin ez nabil oso fin. Hau da, Lamiak bidali zidan kartela, eta pentsatzen dut dela zuek ere jaso duzuena, eta bertan, galdera ekologikoa ote da euskara erabiltzea, eta beste galdera batzuk ere badaude hor, ezta? Lotuta daude dibertsitatea eta jasangarritasuna. Elkargoek zer egin dezakete aniztasunaren alde, gure eremu profesionaletik nola egin ekarpena eta bar. Orduan, nik hemen, hori guztiari erantzuteko, ez dakit posible izango nuken hori da nahi erantzutea, baina egin dut pixka bat trampa txiki bat, ze, gauza batzuk ez dira bakarrik hizkuntzaren esparrukoak, orokorragoak dira hori baino, eta orduan, egin dudana izan da, alegindu pixka bat hizkuntza aniztasunaren terrenora edo eremura ekartzen gauzak. Orduan, berformulatu egin ditut galderak, alde batetik, lehenengo galderan zegoena agertzen zen, lotuta daude aniztasuna eta jasangarritasuna. Orduan, aniztasuna bai, baina anistasunari buruz hitz egiten dugunean, batez ere gure katedratik eta, gure katedra da hizkuntza ondarearen UNESCO katedra bada, orduan gure lehentasuna da hizkuntza eta hizkuntza aniztasuna eta munduan dagoen hizkuntza anistasun hori nolabait babestea edo horren gaineko ezagutza bultzatzea, sustatzea. Orduan, anistasuna baino hizkuntza eta kultura anistasunari buruz hitz egin beharko genuke, eta, gero dago zer egin dezakete elkargoek anistasunaren alde, hizkuntza eta
kultur aniztasunaren alde. Aniztasuna oso zabala da, orduan pixko bat mugatzen baldin badugu, baina zentratzen gara euskararen kontuan eta ez euskara bakarrik. Gaur egun gure gizartean euskara dugu guk helburu gure bertako eta tokien tokiko hizkuntza gutxitua delako, baina ahaztu gabe beste hizkuntza batzuk ere baditugula inguruan. Nola egin daiteken ekarpena norberaren eremu profesionaletik, hori nik ezin dut erantzun, hori ja zuentzako izango da amaierako galdera eta ikusteko pixka bat ze ekarpen egin dezakeen alor horretatik. Eta, bueltatuz pixka bat ekologia horretara, bai aipatu nahi nuke lotura bat hizkuntza eta kultura aniztasun horrek bioaniztasunarekin duen, ez da ikusten. Markatu momentu bat, baina itxuran ez eman... Nire pantailan ikusten dute PowerPointa, baina zuek ez duzu ikusten. Segundu bat, Hau ezta? Hau ezta? Ai, hori da, ezta? Espera. Segundu bat, Ciérralo, ciérralo. No, txaran. No, se te va a cerrar, es que... No. Aplikatu behar duzu, PDF, Con... ez dago irekita. Irekita zegoen, Hau da, ezta? orain bai. Baina, behitu. Joder. Bueno, baina alde... Deja de compartir eta partekatu. Berriro, Berriro, bai. Zein da. PDF, Hau da. Reader, bai. ¿No? bestela pantalla osoa, Ez, bueno. Dale, Sí, no. Kendu Hori da, ezta, no? publizitatea. Orain, Cierra ahí. Ai! Ez, hau itxiko dut, Bai, ezta? bai, itxi. itxi eta listo, ya está. Listo, Badago? listo. Bueno, ea oraingoan, barkatu, hori, kontu teknikoekin beti hemen gauza berriak ikasten ari gara, eta, bueno, orduan, ea, asmatzen duen orain. Ezin dute... Bestela horrela, biekin. Bueno, ala, gauza bat gehiago ikasi dudana. Bueno, orduan, bai, esaten ari nintzen, hori kartel horretan, iritsi zaizuen iragarki horretan, hitzaldiaren iragarki horretan, lotzen zen hizkuntza eta ekologia, ezta? Eta, bueno, pues, bai, badago lotura bat, batzuetan ez dena oso erraz ikusten, baina hizkuntza eta kulturaniztasuna, bioaniztasunari lotuta egon badago. Eta, bueno, horren eredua adibide gisa jarriko dizuet, badakizue, bueno, ez duzu ezertan jakin, baina esango dizuet, aurten, astelehenean, urtero, otsailaren 21 ospatzen da Ama Hizkuntzen nazioarteko eguna. Eta, bueno, egun horretan, UNESCOk beti adierazpen bat egiten du hizkuntzen inguruan, gero ikusiko dugu bat, baina aurtengo adierazpenetan bereziki egiten du gogoeta bat, eta da, ze garrantzizkoa den hizkuntza hori kulturekin eta bioaniztasunarekin lotura badagoela, garapenarekin lotura badagoela, eta berak jartzen du adibide bat, eta da, lurralde askotan, herri txikiak, komunitate txikiak, uztu egiten dira, jenteak alde egiten du hiri handietara, ezta? Hiri handietara joaten denean, orduan, euren nekazal ohiturak jarain egiten dira, ahaztu egiten dira, uzten dituzte eta inork ez du hartzen. Horren transmisiorik ez dago, euren kulturaren transmisiorik ez dago, euren ohituraren, euren
herri garapenerako erabili izan dituzten tradizio horien transmisiorik ez dago. Eta horrekin batera hizkuntza galtzen da. Osea, galtzen da hizkuntza, hirira joaten direnean, baina galtzen dira bai beste ezagutza horiek guztiak, ezta? Eta horregaitik, lotzen da hizkuntza garapenarekin eta bioaniztasunarekin ere bai. Eta, bueno, guk katedran, bai, egin dugu gogo eta hori, egin dugu gogo eta hizkuntzen gainean, eta hizkuntzak agendan txertatzeko beharraz egin dugu gogoeta. Eta hortik dator 17+1 ekimena, behar bada zerbait entzun duzue horretaz, bestela geroxeago azalduko dizuet, zertan datzan, eta hemen erakutsiko dizuet gaur, pixka bat gogoeta horren nondik nora datorren, eta gero adibide batzuk ere, zuentzat agian baliagarriak izan daitezkenak, ereduak, ideiak hartzeko, eta bar. Orduan, lehendabizi eta argumentazio gisa, zergaitik sustatzen dugun 17+1 ekimen hori, eta ikusteko hizkuntzaren gogoeta hori ez dela bakarrik, hemen Euskal Herrian gaude eta bapatean bururatu zaigun zerbait eta katedrari bururatu zaiona. Da, gogoeta bat munduan zehar egon dagoena. Eta hor, UNESCO bere deklarazioetan, bere adierazpideetan, beste gauza batzuen artean, esaten du, las sociedades multilingües y multiculturales existen a través de sus lenguas, que se transmiten y preservan los conocimientos y las culturas tradicionales de manera sostenible. Por eso debemos cuidar de todas las lenguas del mundo. Eta UNESCO beste adierazpen batzuk eta deklarazio batzuk, beste deklarazio batzuk ere egin izan ditu, horrekin lotuta, non lotzen dituen hizkuntzak eta garapen iraunkorra. Esaten du, hizkuntza eta kultura aniztasuna garapen iraunkorraren osagai direla. Hori 2005ko dokumentu batean jasota dago, baina gainera esaten du iraunkortasuna, kultura aniztasunaren ikuspegitik eta iraunkortasuna garapen ekonomikoaren ikuspegitik banan ezina direla. Garapen ekonomikoa eta kultura aniztasuna ere hor lotuta daudela. Eta, beste dokumentu batzuetan, beste lan akademiko batzuetan eta ikus daiteke bai, lotura hori egon badagoela. Claro, hemen hitz egiten dugunean hizkuntzei buruz, ni hitz egiten ari naiz katedraren ikuspegitik, lehen esan dudan bezala, munduko hizkuntza ondarea dugulako jo mugan, ezta? Eta hizkuntza aniztasuna, munduko hizkuntza aniztasuna zuek pentsazazuen munduan daude 7.000 hizkuntza inguru, baina astero, pare bat hizkuntza desagertu egiten dira, hizkuntza gehienak direla oso kalteberak, zaurgarriak oso galtzeko zorian daudelako, gehienak. Badaude hizkuntza batzuk oso indartsuan direnak eta denok ezagutzen ditugunak, baina gehienak dira galzorian daudenak eta oso komunitate txikietan daudenak. Orduan, hizkuntza aniztasunari buruz hitz egiten dugunean, pixka bat ikusmiran dugu aniztasun hori, munduko aniztasun hori. Eta horri begira badirudi euskararena oso urruti geratzen zaigula. Gure egoera konparatzen baldin badugu, beste hizkuntza batzuek duten egoerarekin, esan dezakegu gurean biziberritze prozesu bat izan dugula, nahiko arrakastatsua izan dena, eta bar. Baina, horrek ere, badu gero beste irakurketa bat, eta baditu beste arazo batzuk, egun azalarazten ari direnak. Baina, gure kasuan lortu duguna da, euskara egotea hezkuntzan eta 10 hizkuntza horretan ikasi ahal izatea. Eta hori lorpen handia izan da eta oso garrantzizko izan da euskararentzat. Baina munduko hizkuntza gehienetan ez da hori gertatzen. Ezinezkoa da
munduko komunitate gehienetan ezinezkoa da ama hizkuntzan ikastea eta horrek eragotzi egiten ditu beste hizkuntzaren beste erabilera batzuk ere. Eta hor, Nazio Batuen erakundean mahai gainean izan da eztabaida hori ere, hizkuntzen beharra, hizkuntzen zeharkakotasun hori, azken batean hizkuntza beharrezkoa da gauza guztietarako eta agendan zein gutxi hartzen den kontuan. Hori mahai gainen egonda, talde bat, batzorde bat, egonda hori eztabaidatzen eta, hemen dugun haien deklarazio bat ere bai, horietako bilera batean, eta esaten dute hizkuntza funtsezko komunikazio tresna izateaz gain, komunitate kalteberen erresilientzia areagotzeko funtsezko duintasun eta balio intrinsekoak ere badauzkala. Horregatik, hizkuntza alfabetizaziorako ahaleginak funtsezkoak dira komunikazio multilateralean eta informazioaren zabalkundean. Garapen jasangarriaren helburuak aplikatzeko eta arrakasta izateko. Bakarrik diskurtso kolektibo eleaniztasun baten bidez eta garapen iraunkorreko helburuetako eragile nagusi entzunda, horiek lortzen bizitza hobetuko duten pertsonak, garapen planak, ekintza planak eta programa inklusibo, ekitatibo eta iraunkor bihurtzen dira. Jakina hau entzuten dugunean, esaten dugu, euskara hobeto gaude, baina, hau ematen du ez doala gurekin, baina, guk ere ez badugu ezer egiten, atzera egingo dugu aurrera egin beharrean. Orduan, derrigorrezkoa da, beharrezkoa da, ama hizkuntzetan alfabetatzea eta abar, baina gainera badago beste datu bat. Esan dut, hizkuntza asko ez dutela hezkuntzan sartzeko aukerarik, baina gainera hizkuntza eta biodibertsitatearen artean badago beste lotura bat, eta ikerlari batzuek erakutsi diguten bezala, biodibertsitate handiena dagoen lekuetan dago hizkuntza aniztasun handiena ere. Orduan, lotura bat dago bioaniztasun hori galtzen den neurrian, lehen esan duen bezala, herriak utzi, komunitateak utzi eta jenteak alde egiten duen neurrian, bioaniztasun hori ere hor galdu egiten da, eta horrekin hizkuntza ez da. Baina lotura badago, baina badago beste berezitasun bat, eta da bioaniztasun hori eta hizkuntza aniztasun hori dagoen lekuak direla munduko pobreenak. Osea, garapena gero eta handiagoa, gero eta biodibertsitate txikiagoa eta aniztasun txikiagoa dugu. Bai hizkuntzen aldetik eta bai beste alderdi guztietatik. Eta hain zuzen gaur egun dagoen arazo bada, bai garapena zer da? Garapena da teknologia, da informatika, da hori, baina horrek suposatzen du muga bat. Jente askorentzat muga bat. Horrek uniformizatu egiten ditu gauzak eta batzuetan aniztasunaren kontrakoa izan daiteke eta bioaniztasunaren kontrakoa. Orduan, pixka bat oreka bilatzea garrantzizkoa da, ezta? Orduan, lehen esan dudan bezala, asko, hizkuntza asko eta asko, hiztun askok eta askok ez dute eskubiderik bere ama hizkuntzan hezkuntza jasoteko, eskolatuak izateko. Eta, zer gertatu da? Badago datu bat, eta, nik datu hau Lamiari esker eskuratu duzu erakin harremanetan egun hauetan, eta hau, ez nuen hemen sartuta, eta egia da hizkuntzen eta ongizatearen artean ere badagoela lotura bat. Orain arte bioaniztasunarekin lotu dugu, baina badago beste esparru bat, eta da ongizatearena. Eta ongizatearen eta hizkuntzaren arteko lotura horiek agerian jarri dituzten lan batzuk ere badaude. Eta hemen
datu batzuk nahiko deigarriak iruditu zitzaizkidanak, ekarri dizkizuet, ez dakit. Kolumbia Britaniarran, adibidez, komunitatearen erdiak baino gehiagok bertako hizkuntza hitz egiten duenean, suizidio tasa baxuagoa da. Osea, badira gauza batzuk, batzuetan ez ditugunak lotzen hizkuntzekin, ez da? Osea, oso urruti geratzen dira, osasuna eta hizkuntza eta batzuetan lotura horiek, ongizatea eta hizkuntza batzuetan lotura horiek egitea ez da oso erraza izaten, eta hemen gure komunitatean suposatzen da mundu guztiak dagoeneko badakizkigula gainera hizkuntza biak eta ondo, eta orduan arazoa ez da handia. Baina badaude oraindik komunitate batzuk ama hizkuntza indartsu bat daukatenak, eta jente horrek bere ohiko bizimodua egiteko beharrezkoa duena hori gaizki moldatzen delako hizkuntza hegemonikoan eta bar. Orduan horrelako eraginak eta horrelako azterketek erakusten dute, adibidez hori, diabetesaren kasuan ere, diabetesa kasuak bajuagoak direla, komunitatean hizkuntza hobeto gorde izan den kasuetan. Edo droga eta alkoholaren kasuak, badakizue, hor komunitate indigena askotan izaten duten arazo handienetarikoa izaten da droga eta alkoholarena, ez da, ze marginatua daude gauza guztietarako. Orduan, hor Australian egindako azterketa baten ikusi dute arreta jartzen denean hizkuntzan eta biziberritze planak eta egiten direnean eta proposatzen direnean, orduan jaitsi egiten direla droga eta alkohol eta buru osasun arazoak. Eta hor Hawaii ere bai, hor badago beste arazo bat, hizkuntza gutxituak, ama hizkuntzak ezin direnean erabili, sortzen den beste arazo bat komunitate askotan da, umeak ez direla eskolara joaten, eskolan irakasten da hizkuntza hegemonikoan. Afrikara jotzen baldin badugu, ero Asian, ero Latinoamerikako leku askotan, hizkuntza hegemonikoa da eskolako hizkuntza bakarra. Eta orduan, ama hizkuntza indigena duten ume askok utz egiten dute, ez dira joaten eskolara, ez dutelako ulertzen, ez dira bitartekoak jartzen haien eskolatzea errazteko, eta orduan horren ondorioa izaten da eskola porrota. Eta Hawaii egin dute hor, estudio bat bai, eta imertzioan ikasteak badituela abantailak alde horretatik, ezta? Hizkuntzari buruz hitz egiten dugunean, zan bezala ez da gauza bat batean guri bururatu zaiguna edo batean agendan sartu behar da, guk esaten dugulako. Hor, agenda 2030 abian jarri aurretik, hor egon zan beste proposamen bat, garapen iraunkorrari begira, eta egon zan beste ekimen bat, eta 1000 urteko helburuak eta planteatu zirenean, adibidez, hor hartzen ziren kontuan hizkuntza aniztasuna eta kultura aniztasuna. Baina agenda honetan orain proposatu den bezala 17 helburu zehazten dira, baina ez da esplizituki agertzen hizkuntza aniztasunarena. Kulturarena eta agertzen da eta zeharka kulturari buruz zerbait aipatzen da, baina hizkuntzari buruz ez da ezertxo ere esaten. Adibidez, aztertu ezkero testua, zuek aztertu duzue, beste gauza batzutarako, behar bada ezarete horretaz hartu, beste gauza batzuei begiratu diezuelako, baina fijatu ezkero kultura eta hizkuntza aniztasunaren kontuetan, kultura eta hizkuntzari aipatzen dion ala ez, ikusten dugu, txostenaren adierazpenaren atalean zerbait esaten dela kulturari buruz, baina aipamen txiki bat egiten dela, eta gero, helburuen atalean, helburuak garatzeko orduan,
berriz ere, aipamen txiki bat egiten dela kulturari buruz, ezta? Hiriak eta giza kokagune inklusiboak aipatzen dira, adibidez. Baina, hizkuntzari dagokionez, ez da ezertxo ere esaten. Ez du ezer esaten hizkuntzari buruz. Ez da aipamenik egiten. Eta lehen esan bezala, aurreko milurteko helburuetan bai esaten zen. Bueno, orduan, ez da ezer esaten, baina ikusten baldin baditugu panela denok daukazu buruan nolakoa den helburuen garapen iraunkorreko helburuen panel hori, ez da 17 helburuekin, eta hor, azten baldin bagara, helburu guztiak banan begiratzen, eta galdetzen baldin badugu ze lotura duen bakoitzak hizkuntzarekin, ikusten dugu oso lotura estua duela. Osea, hizkuntza azken batean ezinbestekoa da helburu guztietan. Osasunari buruz hitz egiten baldin badugu. Osasungintzan garrantzizkoa izango da lekuan lekuko hizkuntza erabiltzea, ezta? Hizkuntza indigena, originarioa, bertakoa erabiltzea. Horrek erraztu egiten du pazientekiko harremana. Osasuna hobetu egiten du. Imagina ezazue, orain zera COVID-arekin, edo ebola arazoak eta daudenean, eta Afrikan. Ze hizkuntzetan eman behar zaie bertakoei informazioa? Bertako hizkuntzan ez bazaie ematen, ez dugu ezer egiten. Zientzia, nola zaindu behar den osasuna ez bazaie esaten bertako hizkuntzan, ez dute ulertuko. Orduan, alperri da, informazio asko bidaltzea ingelesez. Edo instruzioa gauzak erabiltzeko ingelesez bidaltzea. Ez badute erabiltzen, ez badute ezagutzen ingelesa eta ez dute zertan ezagutu, nola moldatuko dira. Batzuetan ahaztu egiten zaigu eta pentsatzen dugu, ingelesez jarriko dugu eta horrekin dena konpontzen dugu. Pentsatzen dugu, mundu guztia jakin behar duen. Ez dago zertan, 7.000 hizkuntza daude munduan. Orduan, ez? Orduan ahaztu egiten zaizkigu horrelako gauzak, ero hezkuntzari begira, ez da? Hezkuntza, dagoeneko aipatu dut, hizkuntza, munduko hizkuntza gehienek, hiztun gehienek ez dute aukerarik euren jatorrizko, etxeko, bertako, herriko hizkuntzan eskolatuak izateko. Hizkuntza hegemonikoa erabiltzen delako hizkuntzan sarritan. Edo justizia egiteko orduan eta justizia, ez da, garrantzizkoa da hor ulermena, edo lana, lan duina, lana, lanbide bat izateko behar duzu hezkuntza on bat. Ez baduzu aukerarik hezkuntza jasotzeko zure hizkuntzan, nekez garatuko dituzu zure trebeziak, zure trebetasunak. Lan mundura sartzea zailagoa izango da. Orduan, lan munduan ere zaindu egin behar da harreman hori, ze azken batean garapen ekonomikoan eragiten du horrek. Orduan, eta hizkuntza horrere beharrezkoa dugu, elkarrekin komunikatzeko, jendearekin komunikatzeko, etorkinak etortzen direnean, iristen direnean ere, arazo handi bat izaten da nola komunikatu, nola ulertarazi, orduan, bideak jarri behar dira, horiek ere ulertarazteko, ikas dezaten hizkuntza edo nahi dena, baina bideak bilatu egin behar dira, hori eraginkortasunez komunikatzeko azken batean. Eta kontua da, hizkuntzak, esan bezala, zarkatzen dituela helburu guztiak. Eta gainera, garapen iraunkorreko helburuak eta guk ditugu dean, eta guk hartzen dugu gure gain, agenda horren lanketa, helburuak, bakoitzak zer zein ekarpen egin dizaioken, agendari bere eremutik eta barrezta. Baina kontuan hartu behar dugu, garapenaren beharra eta garapen iraunkorraren behar handiena dutena direla munduan, aipatu dudan bezala, dauden leku pobre
horietakoak, ez da, horiek. Orduan, justo hizkuntza aniztasuna eta bioaniztasun handia duten lekuetan dago agendaren garatu behar, ez da, batez ere, gu daukagu beste ardura batzuk ekologiarekin konpromisoak hartzeko eta bar, baina importantea da herri horietan lantzea agenda. Eta agendaren lanketa herri horietan ezin da egin, ez bada euren hizkuntzan egiten. Orduan, praktikak erakusten du hizkuntza eta kultura zeharkakoak direla, helburu guztietan. Eta tokian tokiko hizkuntza erabiltzea garapenerako ezinbestekoa dela. Eta horrela galdera dator, horrela baldin bada eta onartzen baldin badugu hizkuntza zeharkakoa dela egiten ditugun gauza guztietan, gure komunitateko ekimen guztietan, edozein hizkuntza erabiltzen dugula, hizkuntza erabiltzen dugu. Orduan, kontua da ze leku eskaintzen diogun hizkuntza bakoitzari. Orduan, kontuan izan da, hizkuntza transversala dela, gure egoeran adibidez, eta joan gabe horrelako leku urrutik geratzen zaizkigun lekuetara. Gure egoera ere da eleaniztuna. Badugu hizkuntza bat hegemonikoa dena, gaztelania, badugu hizkuntza gutxitu bat dena, euskara, biziberritze prozesu bat izan duena, arrakastatsua, azken 35 urtetan lan ikaragarria egin dena gaur egun egon dadin dagoen lekuan, danok daukagu bermatuta gaur egun eskolatzea euskaraz nahi badugu, unibertsitatean ikasketak euskaraz egitea, baina hori berez eta bera bakarrik ez da eusten. Ezin zaio euntzin. Hori eusteko, hizkuntzaren erabilerari eusteko, euskararen biziberritzeak egindako bideari eusteko, denok egin behar dugu lan. Hori ez da gauza bat berez eta berehala sortu dena eta ez dakit, zerutik erori dena. Lan asko eginda horretarako, diru asko, ahalegin asko, lan asko inbertitu da. Jende asko eta asko egindu lan horretarako. Hor militantzia funtsezkoa izan da, aurrera pausoak emateko. Orduan, gaur egun non gaude, galdetu behar diogu gure buruari, ezta? Eta zer egin dezakegun. Orduan, hizkuntza hain garrantzizkoa baldin bada, guretzat euskarak garrantzi gutxiagoa izango du beste munduko leku batzuetan hizkuntza indigenak duena baino? Garrantzizkoa izan beharko litzateke guretzat euskara, eta momentu batean garrantzizkoa izan bada, jarraitu beharko luke garrantzitsua izaten. Eta horregaitik, zergaitik ez aitortu hizkuntza aniztasuna eta lekuko hizkuntzaren presentzia hori agendan, ezta? Eta hortik dator, pixka bat, gure reibindikazioa, 17 gehi bat horrekin, ezta? 17 dira garapen iraunkorreko helburuak, eta orduan proposamena da bat gehitzea, eta bat hori da hizkuntzarena. Eta hemen, 2016-17 ikasturtean, EASO ikastetxean katedrako lankide batek, bera, kolaboratzaile batek, bera irakaslea da, eta bere ikastetxean ematen zuen ikasgai batean egin zuten gogoeta hau bioaniztasuna eta hizkuntza aniztasuna lotzeko, ez da? Euren ingurumen hezkuntza eta kontrola da euren irakasgaia, eta hortik, asmatu zuten horrelako irudi bat, arbola, eta esan zuten, 17 gehi bat behar dugu, hori bat gehiago, ez da? Helburu bat gehiago, baina helburu hori nola irudikatuko dugu. Orduan, sortu zuten irudi hau arbolaren
irudi hau, eta horri gehitu diogu 18. helburua, eta pixka bat idea da, 18. helburu hori hizkuntza eta kultura aniztasunari dagokiona, lekuan lekuko hizkuntza aniztasuna eta kultura aniztasuna, pixka bat gehitzeko, aintzat hartzeko tokian tokiko hizkuntzak ere bai, agenda horretan. Eta, hori da, gu horretan ari gara, ahalegin horretan, pixka bat hau bide hau zabaltzeko, eta adibide batzuk ere, honezkero, baditugu, badaude batzuk, erronka hori hartu eta aurrera egin dutenak, eta lehendabizikoa izan zen Donostiako EASO Politeknikoa, arbola hori irudikatu zuten ikastetxe horretan, hain zuzen hor egin dutena da, euskara integratu ikasgaietan. Eurok dituzten kurrikulum eta programetan eta danetan ez zegoen oraindik euskara sartuta, ikasgai batzuk euskara gaztelaniaz eta ematen ziren, eta orduan, erronka apustu bat alde neurrian, behintzat irakasgaietan ere, hizkuntza hori, gure hizkuntza, bertako hizkuntza aintzat hartzea, eta orduan, sartu dituzte, 18. helburu hori, hizkuntzaren helburua sartu dute hor. Badago beste alor bat, hizkuntza garrantzia duena, eta da kooperazio munduan. Kooperazio munduan, hor, katedrak egin zuen bere garaian, beste proposamen bat ere, kooperazio lanetan eta egiten ziren kooperazio ekimenetan hizkuntza aintzat hartzeko. Hemendik kooperazioa joaten da Afrika, Latinoamerika, Asiako lurralde askotara lanera, eta kooperazio egiten da, baina kontuen hartu gabe, kooperazio horren hartzaileen hizkuntza zein den, komunitate horien hizkuntza zein den, ezta? Eta, horrelako proposamen batzuk, eta behintzat, errespetuz jokatzeko, hizkuntza horiekiko, eta alde neurrian, aintzat hartzeko, lehen esan dudan bezala, osasuna sustatzera baldin badoa, kooperante talde bat, hizkuntza ardura izan behar da, nola landu gauzak, nola informazio hori nola transmititu, orduan ezin da dana bakarrik hemengo gure hizkuntzekin egin, orduan gauza horiek aintzat hartu behar dira, eraginkorragoak izateko. Eta, Gobernuz kanpoko Tau Fundazioak honek ere aintzat hartu zuen, hizkuntzaren idea hori eta integratu egin du bere ekimenetan. Eta hori da, adibide bat, guretzat, adierazgarria izan daitekena. Unibertsitateak egin duen bidea, hori da beste adibide bat, unibertsitateak ere, hartu du aintzat, 18. helburu hori, eta integratu egin du. Azkenean, bere 2030 agendaren lanketa egin duenean, ez dakit dokumentua ezagutzen duzuen, baina sarean dago eta sarean ikus daiteke zeintzuk diren planteatu dituen helburuak agendari lotuta, eta hemen planteatu ditu 12 helburu berak apur bat jomugan jarri dituenak, eta gehitu du bat, eta da 18. hori hizkuntzarena, ze azken batean gure unibertsitatea da unibertsitate bat euskara plangintza bat duena. Orduan, euskara da garrantzizkoa, bere helburuetan, eta adierazle batzuk ere zehaztu ditu neurtzeko zenbateraino betetzen den euskararen erabilera ikerketan adibidez, ematen diren ikastaroetan, edo euskaraz irakurtzen diren tesietan, eta hori finkatu du, eta gero adierazle batzuk aukeratu ditu horren irakurketa edo egiteko. Eta hori da beste adibide bat. Eta, 17 bat, 18. horren garrantziak izan du oihartzuna beste leku batzuetan ere bai.
Eta hor badago Red Española para el Desarrollo Sostenible, eta hor dago foro bat, estatuan non agendaren lanketa eta agendaren lanketan egiten diren aurrerapausoak, prozesu hori pixka bat kontuan hartzen duena eta horren nondik norakoak eta jarraipen egiten duena. Eta hor foro bat egin zen, hain zuzen, kulturari enfokatuta. Ez egoen hizkuntzari buruz enfokatuta, zen kultura zuen jomugan, baina ikusi dutelako hain zuzen kultura esplizitatu egin beharra dagoela agendan. Eta orduan hor kulturarekin batera landu zen hizkuntzarena, baina, estatuko foro batean beti ere zailagoa da hizkuntzari buruzko irizpideak eta txertatzea, baina gutxienez horrelako zerbait lortu zen testuan, dokumentuan txertatzea, ezta? Innovar y crear desde la propia cultura las tradiciones y lenguas propias de cada territorio. Hori gabe, hizkuntza esan existitu ere egingo, eta behintzat hori lortu zen. Oihartzuna izan du, gure 18. helburu honek, Kuna BBK proiektuan ere, hemen ez dakit ezagutzen duzuen, batzuek baduzue harremana UNESCO etxearekin ere bai, eta UNESCO etxeak BBK-rekin batera horrelako ekimen bat bultzatzen ari da, agendaren lanketa eta garapen prozesu hori bultzatzeko. Eta horre, aintzat hartzen du 18. helburu hau, eta esaten du, por lo que BBK Kuna 2030 kideak incorpora el ODS 17+1, desarrollar el euskera, la cultura vasca y la capacitación plurilingüe. Hor enpresen inguruko foro batean ere iaz lotu egin zen, garapen iraunkorraren gaia eta euskararena lotuta agertu ziren, eta guretzat hori pozgarria da, ze uste dugu beharrezkoa dela, da modu bat ez ahazteko euskararekiko izan behar dugun konpromisoa. Beste leku batzuetan ere, ikusten baldin badugu, hemendik kanpo, aukera izan dugu harremanetan hartzeko, harremana pixka bat kasualitatez ere izan genuen, beste ikerlari batzuekin, lan berdina edo lan hildo bat lantzen ari zirena hizkuntzen biziberritzea eta garapena lotzen dutenak, ezta? Orduan, hori landu nahi zuten, gurekin harremanetan jarri ziren, eta ikusi genuen, pixka bat, gogoeta berdintxoa egin duela neurri batean, ze haiek ere ikusi dute eta gogoeta eta abiapuntua izan da hori, aniztasun biodibertsitatearen eta hizkuntzaren arteko lotura hori lehen aipatu duguna, bioaniztasun handiena eta hizkuntza aniztasun handiena leku pobreenetan konzentratzen direla, eta hortik abiatu dute, baina gero loturak egin dituzte beste era batera. Guk bide batetik egin dugu lotura eta txertatu dugu hori, eta haiek erakutsi digute lantzen ari direla hori agendaren garapen hori beste era batera, eta adibidez espazio naturalen zainketan eta hortxe txertatzen ari direla hizkuntzaren erabilera, espazioekin lotuta, espazioen errotulazioarekin lotuta, beti zaintzen bertako hizkuntzen erabilera. Eta ongizatearekin ere lotu dute, ongizatearen legea eta bertako hizkuntza gutxitua ere lotu egin dute. Hori Galesen, ari naiz Galesi buruz hitz egiten, eta orduan, adierazle batzuk eta jarri dituzte, baina euren ongizatearen legea garatu dutenean, hor adierazle batzuk jarri dituzte hizkuntzaren erabilera ere kontuan hartzeko. Hori, batzuetan burutik ere pasatu ere zaigu egiten, egia da hemen
hizkuntza normalizazio plana eta badugula, ezberdina da, han egiten dutena eta hemen egiten duguna, baina, bide ezberdinetatik agertzen dela hizkuntzarekiko kezka hori. Badugu, beste adibide bat ekarri nahi izan dut, erakusten duena hizkuntza garrantzizkoa izan daitekeela garapenerako, komunitatearen garapenerako. Eta hau da katedrak egiten duen kolaborazio baten emaitza. Katedrak lan egiten du Garabiderekin, Garabide da hizkuntza lankidetzan, hizkuntza kooperazioa egiten duen elkarte bat, eta elkarrekin egiten du lan katedrak Kolonbian, Kaukan. Eta hor adibidez, lan asko egin dute bertako hizkuntza biziberritzeko, Nasaiubea biziberritzeko. Sortu dituzte eskolak, haur-eskolak, umeendako, horrekin batera sortu dituzte alfabetatzeko, helduak alfabetatzeko eskola, ze azkenean irakasleak ere behar dira, gero eskola horietan eskolak emateko, eta guraso askok hizkuntza galtzen ari zirenak, gero alfabetatu gabe zeudenak, alfabetatzen hasiak dira, materiala, ikasmateriala sortu da, transmisioa areagotu egin da, bultzatu egin da, nagusi eta azten arteko transmisioa, eta hor ikusi da, komunitatearen parte hartzea gero eta handiagoa dela. Lehen, komunitateak ez zuela interesik horrelako ekimenetan parte hartzeko, eta orain, hizkuntzaren lanketa hori eta biziberritze prozesu hori eta sortu denetik, askoz ere inplikatuagoak, motivatuagoak daudela komunitateko ekimenetan eta inplikatzeko eta parte hartzeko. Horretarako jakina ezinbestekoa da norberak gogoa izatea, borondatea izatea. Ezin da joan kanpotik esaten hori egin dezakezuen, norberak ikusi behar du, bere beharra duela eta nahi duela egin eta gauzak aldatu daitezkela eta aldatu nahi dituela. Hor Perun ere daude 60 hizkuntzatik gora daude, eta gobernuak horren kontzientzia hartu du, agenda landu nahi badu, ikusi du beste hizkuntza batzuk ere kontuan hartu behar dituela, ez dela bakarrik gaztelania eta ketsua, badaudela beste hizkuntza batzuk ere, eta orduan, badu hor divulgazioa egiten ari da, eta pixka pedagogia gai hauen inguruan, eta bertako hizkuntzetan ari da informazio zabaltzen, kasu batzuetan paperean eta beste batzuetan ahoz. Orduan, badaude modu ezberdinak gauzak egiteko, eta aprobetxatu egin behar da, bakoitzaren egoera kontuan hartuta zer egin dezaken. Eta gero, Euskal Herrira, beste jauzi bat egingo dut, eta kasu honetan, baditugu erakunde batzuek, hauetan ez da agertzen 18. helburu hori esplizituki, ez da? Zan nahi du, unibertsitateak bere egin du, ero lankidetzan, batzuek bere egin dute 18. hori, eta txertatu dute, eta 17 bat esaten dute, baina badaude beste batzuk ez dutenak horrelakorik egiten. Ez dakit ezagutzen duzuen zuek Herrigora ekimena, edo Goiener sarea, badaude beste batzuk ere bai, baina ez dakit ezagutzen dituzuen, ezaguna baldin baduzue, badakizue hauek garapenarekin, komunitatearen, lekuan lekuko garapenarekin oso konpromiso handia dutela, oso lotuta daudela, ez da? Herrigoraren produktuak eta, izten zaigu urtero, ez da? Hori bultzatzeko ekimenak eta beti agertzen zaigu euskarari lotuta. Beti. Hauek badute garapenarekiko kezka bat, ardura bat, garapena, gizartea iraunkortasuna, hizkuntza gutxitua dena lotzen dute, baina badira elkarte batzuk behar
bada ez dutenak landu, agenda, zuik lantzen ari zareten eran adibidez, ezta? Hauek beste lehentasun batzuk izango dituzte, baina implizituki badute horren kontzientzia eta horren ardura eta integratuta dute. Garapen horren beharra eta hizkuntzaren erabilera, bai goienerrak eta bai errigora, eta horiek bezala badaude beste adibide batzuk ere bai, baina adibide batzuk ekartzearen. Badaude beste batzuk, aldiz, badaude beste enpresa batzuk, beste erakunde batzuk, Euskal Herrian, agendan lantzen ari direnak eta badituzte euren dokumentuak, sortu dituztena dokumentuak agendaren lanketarako, badaude hor, adibidez, hor kooperatiba zareak eta kooperatiben inguruan biltzen diren enpresa asko, badago Eudel, eta gero ikastetxe askotan ere, badakizue agenda lantzen ari direla, lehen zen zera agenda 21, orain 20-30, eta pixka bat, badagoela dinamika bat leku askotan agendari lotutakoa, ez da? Eta, hauek ez dute 18garrena aintzat hartu, adibidez, ez du haiekin hitz egin, eta igual hitz egin beharko genuke horretarako bai, ez da? Baina, egia da, pixka bat aztertuta esaten duzu, ardura dute, agenda lantzen ari dira, baina ez dira konturatu hizkuntzak duen garrantziaz, adibidez, eta euren lan tresna euskara da, euren komunikazio tresna euskara da. Hauek, esaten ari nahi zen danak, euskara dute euren tresna, lan tresna. Zetenek komunean baldin badute zerbait da, euskara erabiltzeko konpromisoa, enpresa hauek guztiak. Baina aldiz, behar bada ez dute gogoeta hori egin integratzeko 17 gehi bat, 18garren helburu hori. Begiratzen baldin badugu, kanpora Euskal Herritik pixka bat kanpo begiratzen baldin badugu, hor aurkitu nuen adibide bat, eta da Galizian, eta Galizian badaude badago RCE bat, estatuko RCE bakarra, RCE da Centro Regional de Educación para el Desarrollo Sostenible. Hori dago Galizian, eta zentro horretan, zentro horri buruz agertzen den informazio guztia galizieraz dago. Agendarekiko konpromiso hartu dute, baina inork ez die esan egin behar dutela galizieraz, 18garren helburua sartu behar dutenik. Baina haien lan egiteko era galizieraz egitea da. Orduan, horrek erakusten du nolabaiteko konpromiso bat, garapena eta hizkuntzaren artean, ulertzen dela batzuetan, garapena esaten denean, garapena tokian tokiko horri lotuta ulertzen dela, ez da, garapena, eta tokian dagoen hizkuntzari lotuta ulertzen dela, ez da. Eta uste dut galdu egin zaidala, diapositiba bat gehiago nuen, ez dakit ezabatu egingo nuen, baina, azken diapositiba horretan, azken batean, planteatzen nuen gogoeta da, hori, lehen aipatu du dagoeneko guk euskararen biziberritzean bide luzea egin dugu, bide arrakastatsua egin dugu, eta orain zer? Gure erronka ez da amaitu. Gure erronka berritu egin da, berria dugu, erronka berria. Pentsatzen baldin badugu, dana egina dugula, euskarak atzera egingo du. Azken batean, hizkuntza hegemonikoak oso indartsua dira. Inguruan ditugunak, badugu gaztelania, baina badugu gaur egun ingelesa ere bai. Orduan, izugarrizko indarra dute, bata zein bestea, eta euskara jarraitzen du izaten kalte bera. Azken batean, ez badugu zaintzen, egingo duena da, atzera egin eta desagertu. Eta gaur egun, nabariak dira, gizartean nolako joerak dauden erabilerari dagokionez, ezta?
gazten artean eta, badirudi, eskolatik urten ondoren, unibertsitatera joaten direnean, euskaraz erabiltzeko joera handiagoa izan behar dutela, bizi guztian euskaraz ikasita, baina badirudi ez dugula nahikoa indartu, nahikoa indarra jarri erabilera horretan. Horregatik, erronka bat izan behar da, hori erabilera sustatzea, aprobetxatzea guk dakiguna hori egiteko, eta alba dugu, gure proposamena da, agendarekin lotzea, euskararen erabilera hori, eta euskara aintzat hartzea, eta gure agendaren konpromiso guztietan sartzen baldin badugu hizkuntzarenak, behintzat hor egongo da, eta konpromiso hartzen baldin badugu, aitzakia bat izango dugu hori erabiltzeko eta horren alde egiteko. Eta azken batean, hemen kolibriaren mitua ekarri dut, eta hau dago, hor liburuzkatxo bat argitaratu zuten katedrakide batzuek, hizkuntza indigenak Amalurra zaintzen, eta liburuzka horretan agertzen da kolibriaren mitoa, ezta? Eta, irakurri egingo dizuet, diotenez, basoa zutan desegiten ari zen, eta animalia guztiak ere zutan galtzeko arriskuan zeuden. Baina ez zuten erreakzionatzen hondamendiari begira zeuden. Kolibre txikiak oso kezkaturik eta sugarrei aurre eginez, errekara joan eta bere moko txikiarekin ur pizka bat hartu eta zutara botatzen zuen. Jaguarrak hau ikustean esan zuen, zertan zabiltza kolibre txiki? Honek arnaza hartu eta erantzun zion, zua itzali nahian nabil. Jaguarrak esan zion ez zuela lortuko. Eta kolibriak, nire partea egiten ari naiz. Denok berdin egingo bagenu, bakoitzak berea egingo balu, zua itzaltzea lortuko genuke. Hizkuntzen biziberritzea, hizkuntzen irautea eta hizkuntzen aniztasuna gordetzea azkenean danon ardura bada eta bakoitzak dagokiona eta dagokion neurrian egitea izan beharko litzateke gure erronka. Eta, orain honekin amaituko du nahi baduzue zerbait galdetu, baina hemen tantaka bat, kolibriaren tantaka ekarri dut, eta, ikusteko pixka bat gogo eta hori egitera gonbidatzen zaituztet, ezta? Bakoitzak bere elkargotik, bere erakundetik, bere lan esparrutik, zer egin dezakeen, pixka bat aintzat hartzeko eta ekarpenak egiteko, egiteri dagoen, betik igual ezingo da. Orduan, zen neurritan egin daiteken edo ez, zuek dakizue nik baino hobeto eta nahi baduzue horretaz hitz egin dezakegu, galderak baldin baduzue, Lehenengo txalo bat, ez? Eta galderak, bat dauka. Aipatzen duzun bezala, hizkuntza helburu jasangarria askotan dago hizkuntzak gainera aipatzen. Orduan, orain erazte Euskal Herrian hau, denok egin behar dugu zerbait, esan duzun bezala, ez da, amaieran. Baina, nik ez ikusten dut. Nik ikusten dut UNESCO-ren helburuak oso politak direla, baina justu adibidez, COVID dela eta lehenengo helburua, pobreziaren kontra joatea, justu alderantzizkoak izan da. Azken bi urte hauetan, Estatu Batuetan esaten zuten legez pobreen kopurua handitu dela 8 milioi. 8. Gero, langile guztiek galdu dutela, ez dakitzen bezan zuten, haien milioia gehiago gutxiago dira. Langile galdu dutela 3.200 milioi hori, eta aldi berean aberatzenek guztiori irabazi dutela. Bi urte hauetan izugarri izan da, baina arrakala, ondasuna arrakala handitu da, baina maila guzti.
sortxe aberatzenek bikoiztu dute. Baina ondasuna, bikoiztu. Eta munduan, ez dakit, zenbat, estatu batutan sortxe, mundu maila, 1 milioi izan. Beraz, nik ikusten dut, Nazio Batuen Erakundeak oso helburu politak ipintzen ditu, baina Srebrenikan, han gertatu zena, babestu behar zituen bosniarrak, eta zuten babestu, Ruandan ez zituzten babestu, pobrezia hobetu beharrean atzera goaz, esaten dute janariak gotzen ari izugarri gotzen ari da janaria, beraz, gozeak entzeko helburuak atzera joango dira. Nik ez dakit alegin gehiegi egiten dugu jendearen da, helburu hauek, baina gero garrantzitsuena, gobernuek adostea biru gauza, adibidez. Armetan gastatzen den dirua, urtetik urte uniko gutxiago izate, adibide bat, ez? Eta zenbat herrialde atxikitzen dira helburu horretan. Armetan ez baduzu gutxitzen, ez da heltzen pobreziak, dana ezin da. Sopaz izorber ezin ez. Nik uste Nazio Batuen Erakundean, falta zaila ez dakit realitate fiskala. Hau da, 17 helburu lortzeko beste gauzak egin behar. Eta gero, hizkuntza aldetik, nik ikusten Nazio Batuen Erakunde azkenean inglesaren zati doa, eta daude hor gauza txiki batzuk, baina nik beldur gehiago daukat, munduko hori. Esaten dute egun hizkuntza geratuko daitezkeela 1 urte barru, eta beste 5.000 desagertuko direla. Umei eskoletan ikusten da, adibidez pretamantzen, helburu jasangarriak. Ez da umeen arazo, momentu honetan ez beti izan da, gobernuen aurrekontuen arazo. Eta hor, ez badago gauza argi batzuk planteatzen, nik ezin dugu ez hizkuntzaren bakarrik, beste guztian. Oso zaila da, gobernuak, oin Ukrainarena, soldadak eramaten korrika dena, zertan gabitzen. Hori da, erakutzen dutuna munduari goza konpontzeko. Ukraina zuntzitu dute, alderdi biek, Otanekoak eta Rusia zuntzitu dute. Pobrezia gero eta gehiago. Hori da erakutsi behar duzuna, apurtu zen teloia eta gaude berdin. Utzi Ukraina neutrala izaten, eta gastatu dirua beste gauzena. Igual gero eta zarrago eta bezizta, jende gazte Bueno, ez dakite zerbait komentatu nahi duzuen besteo, galderen bat edo, zuke nahi baduzu erantzun. Ez dakit hori pixka bat urruti geratzen zaigu, gure alorra lehen esan dudan bezala, hizkuntzena da, eta alde horretatik, agenda bat dago hor, eta konpromiso bat badugu hori garatzen laguntzeko. Egia da, horren atzean badudela gauza asko egin beharra, agenda ez da bakarrik suposatzen da mundu guztiarentzat dela, mundu guztiko agintariek hartu behar dutela horretarako ardura, eta horrek suposatzen du gauza asko aldatu behar izatea, baina errotik, ez da? Horretarako prest zenbateraino gauden, hori beste galdera balditzateke, ez da? Pertsonalki, zein agintariek, zein gure bizimoduagatik, eta orduan erronka ikaragarria da, ez da? Baina, urratsak emango balira, bintzat, pobrezia apurtxo bat desagertzeko eta hezkuntza bermatzeko, ikusten dut hezkuntza giltzarria izan daitekeela, gainera, beste gauza guztiak gainditzen joateko ere bai. Hezkuntza batzuk hezkuntzarako eskubiderik ez duten bitartean, ez duten aukerarik zituak eskolatuak izateko eta lanbide baterako prestatzeko eta hauren herrialden garapenera laguntzeko, hor ere, ez dugu aukerarik aurrera egiteko. Orduan, erronkak asko dira eta gure eskuetan dagoena bada oso gauza txikia, baina hor eztabaida luzea izan daiteke, baina Bai. Badugu txateak galdera bat.
Ba, espada begiratuko dut. Pantaila. Vale, eguerdion, lehenik eta behin, zorionak itzaldiagatik, bestalde ona hemen islariari egineko niokeen galdera. Zein da zure ustez Euskararen bizi berritzearen prozesuan Euskal Erakunde Publikoek dauzkaten hobekuntza arloak? Eskerrik asko. Euskal Erakunde Publikoen hobekuntza arloak. Bueno, Euskal Erakunde Publikoek nik ez ditut zehatz-mehatz ezagutzen erakunde bakoitza, ezta? Orduan, ezagutu egin beharko litzateke, bakoitzak zer egiten duen eta zer egin dezaken. Oro har, nik uste dut, bai hartu beharko genukela ardura bat Euskara erabiltzeko, Euskara gure bizitzan jartzeko, ezta? Eta nik batzuetan, behin baino gehiagotan komentatu dut, zenbateraino den garrantzizkoa Euskara erakunde batzuentzat batzuetan zalantzagarria da. Entzuten duzunean hor izenburuak eta izen ponposoak asmatzen direla ingelesez adibidez, ezta? Orduan, bai, garrantzizkoa izango da nazioartekotzerako ingelesez jartzea izenak. Baina gero ahaztu egiten zaigu, bertakoa ere zaino egin behar dela. Orduan, nik uste dut, erakunde publikoek bereziki izan beharko luketela ardura bat horrekiko. Eta, bueno, ez horrekiko bakarrik, gero sustatzeko euskararen erabilera euren zereginetan, euren lanetan. Nik ez dakidana da, zenbateraino egiten duen bakoitzak hori, nik ez dut ezagutzen, ez ditute datuak, eta elkarteak ere oso ezberdinak dira haien artean, eta bakoitzak esparru eta behar ezberdinak ditu, eta ez dakit, baina nik uste dut konpromiso hori areagotu egin beharko litzatekela eta langileen artean ere Euskara erabiltzeko konpromisoa eta ekimenak eta hori norberaren esku badagoela. Eskerrik asko. Bai, eskerrak eman dizkigute, dizkiote islariari. Ez dakit hemendik elkargoetatik edo galderarik daukazuen, ekarpenen bat, hausnarketaren bat edo partekatu nahi duzuen. Horre, pantailaren bestaldean ere, norbaitek elkargokideren batek edo elkargoko pertsonaren batek ekarpenen bat egineko balu. Orain da momentu. Zer egin dezakegun, ezta? Elkargoetatik, egunerokoan. Begira, nik gauza bat adibide bat jartzearren, ez dakit elkargoak ere askotakoak daude, baina adibidez dokumentazioa, elkargoetan erabiltzen den dokumentazioa eta ez da, zezarretan dokumentazioetara, jotzen duzu dokumentazio profesionalen dokumentazioetara, eta batzuetan zaila da euskaraz aurkitzea dokumentazioa, orduan. Gaur egun, nik uste dut, eskolatik euskaraz ikasi duten ikasle asko ditugula, unibertsitatean euskaraz ikasi duten ikasle asko ditugula, eta formulario, dokumentazioa eta euskaraz betetzeko, irakurtzeko eta betetzeko gai dagoen jendea egon badagoela, ez da? Eta hori dira gauza batzuk, gaur egun oraindik ez direnak normaltasunez aurkitzen, adibidez, elkargoetan eta, ez da? Beti dago joera bat gaztelaniaz, baina ez bada erakunde publiko bat eta derrigor bete behar duena baldintza hori, batzuetan ez da aintzat hartzen. Orduan ikuste dut hori badala kontu bat zaindu egin daitekeena, ez da? Edo, batzuetan bezeroa ere joaten da leku batera eta zalantza du, hemen, honen jakingo du euskaraz, ez du jakingo euskaraz, orduan, horrelako pixka bat laguntza bat, nahi du bezeroekiko harreman horretan horrelako pausu batzuk ematea, esateko, hemen euskaraz hitz egin dezakezu, ero guk badakigu, edo, hori batzuetan ez da hain agerikoa izaten, eta orduan, hori pixka bat nabarmentzen eta laguntzen dituzten ekimenak interesgarriak izan daitezke. Eta gero, nik uste dut, badaudela bebai, elkarteak herri guztietan, nik uste dut esango nuke, daudela euskara elkarteak eta
Eta igual haiekiko harremana batzuetan, ez dakit, kartelak egin behar direla jartzeko ez dakit non, ez? Eta nik batzuetan denda batzuetan edo bulego batzuetan, ikusten dituzu batzu zela baita eginda, ez duzu, bueno, pues, apur bat bilatu, harremana, herri elkargo horiekin, euskara elkarte horiekin, pixka bat, arazo bat dagoenean, laguntzen konpontzeko, edo konsultak egiteko, edo udal teknikariekin, ez da? Batzuk, badaudela hor bide batzuk, batzuetan ikuste dut ez direnak aprobetxatzen behar bezala. Badaukagu beste galdera bat, txatean, bai, uste dut mugitu egin dugu. Bai, zenolako balio erantzia ematen dio euskarak lan munduari? Hori da, daukagun galdera, ez dakit norbaitek erantzun nahi baduzu, beste norbaitek zuen ustez, ze balio erantzia eman dezake euskarak. Lotuta portzu bat aniztasunarekin, ez da, aipatu den gaia. Nik ez dakit, nik uste dut, badagoela, ni ez naiz nor horri erantziteko, ze haiek ni baino hobeto jakingo dute, ez da? Baina lehen jarri dut, adibidez, enpresa sare bat, euskaraz lan egiten duena, ez da? Badaude enpresa batzuk, konpromiso hori dutenak, euskaraz lantzeko egin dituzte euskara plangintzak euren enpresa barruan, bai langileei euskara irakaste alfabetatzeko, euskara maila hobetzeko, egin dituzte ikastaroak, eta horiek ere, nik uste dut hori badala balio erantzi bat, ez da? Balio erantzi bat, zuk produktu bat saltzen duzu, baina gainera produktu hori kulturalki dauka beste balore bat, eta gero jentearen artean sortzen den harremana, implikazio hori, motivazio hori ere beti areagotu egiten da. Eta nik uste dut hori kontuan hartu behar dela. Seguruenik, enpresa horietan eta gogo eta hori eta balio erantziarena egin dutela, eta atera dela behin baino gehiagotan, eta haiek hobeto erantzuko lukete, ez da? Baina nik uste dut badagoela, eta, hori da, guk gehi dezakegun zerbait. Eta da, gauza bat, hemengoa dena, gure produktuari lotuta dagoena, ez da? Eta hor, Katalunian eta egin dituzte horrelako azterketa bai, eta leku askotan ari dira hizkuntza, bertako hizkuntza, azken batean, balio erantzi moduan, zuk zerbait eskaintzen duzunean, adibidez turismoari begira. Zerbait eskaintzen duzu, baina ez duzu eskaintzen bakarrik produktu bat, eskaintzen duzu kultura bat. Eta kulturari lotuta, hizkuntza bat, zerbait ezberdina dena. Osea, Zara daukagu mundu guztian, ez da? Edozein lekutara joan da daukagu Zara. Baina, edozein lekutara joan da ez daukagu euskara. Eta hor, Zumaian eta hainbat herritan egin izan dira horrelako ekimen batzuk hizkuntza balio erantzi moduan erabiltzeko. Zu saltzen duzu produktua, baina ez da produktu hutsa. Zu hor erakusten ari zara herriaren nortasuna, herriaren izaera, herri horren idiosinkrazia bat. Eta hori da importantea. Eta lanean erabiltzen dugunean, beste horren beste. Hor erakusten ari gara, nor garen, azken batean. Vale. Handezuna egitzen, zerana azten ematen dela, kasun bat eta bizia ematen deseru dut. Zeina ikustealako, igual etortzean eta ikusituko euskaraz komunika baldala zuritu, igual jarrera aldaketa baldala. Etxeko gauza bat bizela hartzezula, eta beste zaitasun bat ematen konfiantza bat ematen dut. Hori dela batan eskaintzan
aparteko gauza bat. Ez dela inbeste lankideen arteko beharra euskara zegoegitea, baizik eta eskaintzea zure bezioi adibidez, aurrean bai etortzuk direnean urdurik edo zaituztela ezagutzen euskara zabizatzea komunikatzea hirentzako bai dela nola zaitasun bat egotea edo konfiantza puntutxu bat hasteko hori harreman hori momentu horretan. Ni sentitzen dudana da, hori ez da beste nire kidekin, nire mailako kidekin komunikatzeko sentimentua behar dugun ezer, bai, gero hori bezerrekin eta zirutekin. Eta hori bebaita gure eginkizun dagoenekoa. Behar dugu egunero euskara zikitea bat, zero euskal dutak izkidan, no? Gure bezeroa, gure pazientek euskaldunak dira gehi bat. Zerbitzu hori eskaintze do gehitzea hori, bai dela. Bai, erabat ados nago. Paziente moduan behintzat. Egia da, efektua, denda batera joaten zarenean eta egia da hurbiltasun gehiago sentitzen duzula horrelakoetan. Vale, bueno, beste inork galderarik egin nahi ez badu, hemen utziko dugu saioa. Eta, bueno, eskerrik asko Inesi eta etorri zareten guztioi, konektatu zareten guztioi ere bai. Bueno, ondo izan. Bueno, eskerrik asko denoi, pazientziagatik eta entzuten egoteagatik. A ver, salir, ¿eh?